Kaixo guztiei! Gu Miren eta Andoni gara eta kontatuko dizuegu Euskaraldian Getxon gertatutako ekintza desberdinak. Hori da, lehenengo gunean egon ginen Getxoko Euskaraldiaren aurkezpen ofiziala egiten. Eta bigarren egunean Oian Begaren euskainolitiz bakarrizketa ikusi genuen. Beraz aurrera! Bideoa! Saioaren hasieran Getxoko Euskaraldiaren arduradunekin egon ginen hizketan. Hurrengo elkarrizketatuak Getxoko ariguneak izan ziren, eta saioa amaitzeko Getxoko irribizi, ahobizi eta belarri prest batzuekin egon ginen. Euskainolitiz da bakarrizketa bat, humorezko bakarrizketa bat, eta bere helburua da euskararen hausnarketa sarkastiko eta ironiko bat egitea, beti ere oso modu humoretsu eta beti oso txantxetan, ez? Tamalez, oasi bat, eta tamalez diot, euskaraldia delako guretzat, desertuan, basamortuan, euri aroa denean bezala, euria ez denean eta bapatean euria egiten duenean, orduan posten dira, ez? Basamortuko nomadak dantzan hasten dira, euria datorrelako. Guk hori ere egiten dugu eta tamalez diot, gustatuko litzaidakelako egunen batean, euskaraldia ez egotea, euskaraldia ez existitzea, egunero delako oasi hori, ez? Eta hori behar du izan, nire ustez, euskaraldiaren helburuak egunen batean ez existitzea. Hirugarren egunetik zazpigarren egunera. Arigunetatik aritu egin ginen. Bai. Lehenengo arigunea Getxo Igerik eta Boluek kirol elkartea izan zen. Bigarren arigunean bapo jarri ginen, Kimetzen Zurikaldai neguri okindegian. Ondoren Olabarrieta dendan egon ginen. Eta voltatxo bat txirrindula gainean eman genuen. Gero, San Nikolas ikastolan eta amaitzeko amesten elkartean. Beraz, ikus dezagun bideak. Igerik eta Eremuko arigune batekin elkarrizketa izango dugu. Kaixo, Urko! Kaixo, zan zaitezte barrura gurekin. Guazen! Urko, eta nola erabaki zenuten arigune bat izatea aurten? Beti saiatzen gara gure herriarekin bat egiten, bai kulturarekin, bai ekitaldiekin, bolondrezak dauzkagu eta 300 pertsona baino gehiagoko erakunde bat garenez, hori erabiltzen dugu aurrera ateratzeko olako ekimenak. Igerileku moduan, eremu honetan ze hitz berezi erabiltzen dira? Estilotako hitzak eta irteerak, birajeak eta olako gauzak esaten dira. Ni badakit, badagoela igeri egiteko modu bat dela arrana. Nola esaten duzue? Igela? Ez, bular izango da. Bular, bai. Bular. Eta krol? Kroll da. Kroll ez dauka itxulerarik. Eta horrelako berezi bat, deigarria dena? Tximeleta. Edo bizkar, estiloak dira. Eta hezkuntza sartu dugun sisteman dauzkagu 6 maila direla dortoka bat, dortoka bi, igela, olagarroa, pinguinoa eta marrazoa. Zein izan da zure rola aurten? Bizi. Guk badinotxut langileen artean euskeraz jarduten genuen, baina egia da euskaraldiarekin bat eginez jende gehiago batzen dela euskara hitz egitera. Nabaritu egin duzue hori? Bai. Ez bakarri langileen artean, baizik eta instalazioetako erabiltzaileen artean baita. Aupa Getxoko ariguneak! Prestaltzara esan, prestaltzara esan, bai! A ber, begira? Okindegi bat, sartuko gara? Bai, venga, torri. Kaixo! Opa, kaixo! Begira, Kimetzako, opa, Kimetz! Zer moduz? Sartu algara? Venga, aurrera. Ikusiko zute barruan daka. Venga, aurrera. Kimetz daukagu hemen, Kimetz, zezara, okindero, nola esaten da? Pastelero, bai. Gozogile, bai. Kontatu, a ber, handaukazu... Bai, guk erabiltzen duguna, hemen jendean normalean gure publikoa erdalduna izaten da. Gero eta euskara gehiago hitz egiten da, baina guk obradoren eta lista eta guztiak euskaraz egite ditugu. Ni aita hasi zen ja ondela urte asko, eta dazka euskarakada batzuk horrela, harinauz esan beharren irindunak ditugu jarrita, negritos beltzatzuk, horrela ditugu denak urrasanaka de kilos eta horrelakoak. Eta jendea galdetzen dizu euskarako izenekin edo... Denetari dakagu. Nola da, ber? Bat? Irindunak, beltzaunak, txokolatinak, eta guk ere bai gure izena, Zurikaldaika de kilos eta hilatina zitzen idazten dugu, hori beti danik.
Bai. Guk uste dugu euskaraz hitz egitea eta idaztea, bueno, garrantzitsua dela. Egin alduena jendea da esatea edo eskatzea, oi, nola esaten da euskaraz Carolina edo nola esaten da euskaraz pastel de arroz. Eta zuri esatea eta... Bai, hori etortzen dira, arroz pastela eta horrela eskatzen digute, bai. ondo. Euskaraz hitz egiten duna normalean eskatzen du. Eraita, bueno, euskaldun berria da, osea, ikasizun nagusi hitz egiten, eta, bueno, gero bere bizkaieraz ikasizun, gero batuarekin hasi izan, eta orduan dauzka bere euskaraka da, horrela egiten ditula, pues hori, saladitas gatzadunak eta horrelakoak, baina, bueno... Hori normala da, denok daukagu erderakadak noiz binka. Hori normala da, Kimetz. Oso ondo, miren, oso posik gaude Kimetzerekin egotea hemen, bere okindegian. 6. generazioa, ja. Ariguneak, miren, 6. generazioa. Gora euskara eta gora euskaraldia. Eta bisitatuko dugun urrengo arigunea, Mikelen Olabarrieta Getxoko txirrindula denda izango da. Nola erabaki zenuen arigune bihurtzea? Abuztuan bezero batek etorri zen eta komentatu zidan aurten euskaraldian ariguneak egongo zirela eta informazio eman zidan eta irailean izen eman nuen. Urtean zehar ere euskaraz hitz egiten dugu etortzen diran bezero batzuekin eta beste batzuk badakite euskaraz egiten dugula. Orduan euskaraldirako txapa eta daude. Txapa eta guzti handia. Txapa eta hortik ipini dugu baita ere eskaparatean ipini dugu pegatina, arigunearen pegatina eta saiatuko gara euskaraz hitz egiten gehiago. Eta kontatu aldidazu zeitz berezi daude txirrindulariaren eremuan. Ni adibidez, badaki bizikleta txirrindula esaten dela. Edo txirringutz ere esaten zuen nire. Nola? Txirringutz. Eta nik pentsatzen dut txirrindula etortzen dela txirrinduan badaukalgulako txirrina, ezta? Ez dakit, egia esan da ez dakit nondik datorren euskaltzaindiak, ez dakit zer esango duen, baina nik ez dakit nondik datorren. Eta, eserlekua, manigarra, baina, azkenean... Freno? Galga. Galga, begira, ni hori ez nekien. Orain profundo jartzeko momentua heldu da. Esaidazu zer den euskaraldia zuretzat? Momentu polita urtea honetan, jendeak jakin dezan, euskaraz hitz egin dezakela gure auzoko denda batetan. Orduan, batzutan ez dakite eta ez dut erabiltzen, eta orain badakite, txapa edo beste gauzak ikusita, euskaraz egin dezaketela. Txapa edukita, badakigu pertsona hori euskaraz dakiela eta euskaraz hitz egin aldugula berarekin, ez da? Hori da. San Nikolas ikastolan gaude eta gelditu gara, Ainizerekin, kaixo Ainize. Egun on. Zer modu zaude? Ondo, hementxe gaude. Begira, torri gara, ea kontatu aldi guzun, zer den arigune bat. Ados, ia zeiru ditzen zaizuen, joango gara barrura, gure etxera etorri, eta Bai, horrea. oso ondo. Zer da Euskaraldia San Nikolas ikastoran entzat? Bueno, hortxe konturatuko zineten ez, sarreran zein ikastola kanpoan, badugu aurten banderolak jarriak daudenak, Euskaraldiarekin lotuta, gehiagorekin eta gehiagotan. Urtengo leloarekin, bai? Hori da, ez soilik eta kaso bai ariketa praktiko honek irauten duen 15 aldi horretan bai, baino akaso urteak dituen 300 eta 365 egun horietan. Geure hizkuntza, geure izatea, geure nortasuna azkenean aldarrikatu, defenditu, indartu eta euskal hiztunak sortze aldera. Hori da, oso garrantzitsua. Eta euskeraz bizitzea. Bikain. Hau San Nikolas ikastola, hau Euskaraldia, urrengo arigunera. Goazen! Eta gaur, azkenengo arigunearekin elkarrizketa izango dugu. Amesten, guazen txirrina jotzera. Kaixo, miren. Kaixo, sartu algara? Bai, sartu barrura. Guazen. Bueno, Itziar, kontatuko diguzu zer den Amesten? Bai, Amesten 2014an sortutako elkartea da, eta gure helburu nagusia edozein motatako aniztasun funtzionala duten pertsonen inklusioa erraztea da. Gure kasuan elkarte gisa uste dugu garrantzitsua dela euskararen erabilera bultzatzea. Orduan aurten ekimen berri honetan parte hartzea erabaki genuen, alde batetik edozein pertsona gure bolegoa etortzen denean, gurekin euskara lasai hitz egiteko
aukera duela erakusteko, eta beste aldetik Euskaraldia modu kolektiboan gauzatzeko. 8. egunean, ustruku zer den ikasten egon ginen. Baina hobeto azalduko digu Ainoak. Ustruku da ahoskotasuna lantzeko talde txikitxo bat, bertan euskaraz eta familian, bestien bitartez, asmakizunak eta korapilloen bitartez, transmisioa lantzen dugu. Familia bakoitzari eskatzen zaio materiala edo zeozer ekartzea, eta helburua da familia guztiek zeozer ikastea. Eta hori gerora etxean erabili ahal izatea. Eta horrela bai euskara eta transmisioa lantzen ditugu. Etorri diren familia guztiek izena eman dute eta bai gurasoek hartu dute parte, eta umeek ezin dute parterik hartu, baina nahi izango lukete, seguro. Euskaraldia ustrukorentzako izan daiteke nolabait bultzada bat, ez? Azkenean jendea animatuko da eta ezagutzera emango da, ustruko oso talde txikitsua da, eta nolabait jendea animatzen baldin bada, guretzako primerakoa izango litzateke. 9. egunean. Bizita egin genion Getxoko sirenoari. A ber, miren, ikus dezagun bideo hori. Azkenengo albisteak. Aurten Getxoko sirenoa belarri prest izango dela irakurri dugu Getxo berrin. Eta elkarrizketatxo bat izatera etorri gara. Kaixo sireno, zelan! Etorri gurekin. Apa miren, beti bezala, amen, galderik. Aurten belarri prest izango zara, ezta? Asmatu duzu, miren, aurten belarri prest izango naiz. Eta zer beste rol daukazu sirenoak? Alga prest? Urbizi? Zelako tontakeriak esaten dituzu, miren, baina bat esatekotan, alga prest esango dut. Interesgarria benetan sireno, baina gauza bat, ez ahaztu txapa jartzea. Txapa eramatea oso garrantzitsua da. Eskerrik asko gogoratzeagatik, miren, jarriko dut. Bai. Bueno, sireno, paketan utziko zaitu, eskerrik asko, agur! 10., 11. eta 12. egunean. Elkarrizketak egiten egon ginen Getxoko auzo Bai, ezberdinetatik. sola esaldian egon ginen, ez, miren? Eta jende oso divertigarria topatu genuen. A ber, ikus dezagun. Bakizu zer den Euskaraldia? Ezagutzen duzu? Bai, Venga, zu zer rol hartuko duzu hartonetan. bai, oso ondo. Nik emango dizut txapa bat, txapa oso garrantzitsua da. Mira, hau da belarri prest. Jendea zuri egiteko Jendea euskara. zuri. Aurkitu dugu belarri prest bat, miren. Ni bamba naiz. Eta oso ondo, belarri prest izango zara? A ber? Oso ondo. Oso ondo. Apa Oskaraldia. Apa Euskaraldia. Apa Oskaria, oso ondo. Oso ondo, eskerrik asko, Bai. ondo. Zein da zure rola? Nik hau bizi. Non untzi duzu txapa? Non areeta. Aretan. Txapa badituzu. Bai, bat daukat. Banengoen itxaroten ea galdetuko didazun ala ez. Bat emango dizut, bale? Bai. Duzu txapa, hau bizi. Begira horrela. Gora hau bizia. Yeee! Horra, horra, gure olentzero, horra, horra, gure olentzero, irribizi. Irribizi, baina de kategoria, esaten denez. Mando el mensaje que nunca es tarde. Yo llevo 45 años, 45 urtekoa apoyando el euskera y nunca es tarde. Siempre hay que comenzar. Yo tenía un amigo entrenador, gran jugador del Athletic, que era Jesús Garay, que decía, qué indio eres, por hablar a lo indio. Aurrera, atzera, buru bihotza eta kemena, oazen gudariak. Gora Euskaraldia! Euskaraldian aurten zer rol hartu duzu? Hau bizi rola hartu dut. Hori, saiatzen naz lehenengo hitza euskaraz egiten, eta begiratzen dut aurrean daukadan pertsona, txaparik daukan, jakiteko zelan egin berarekin, ez? Orduan txapara ematen duzu beti? Egunotan bai, hori da, badakigu erantzungo diguten, ala guk hori da, hitz egin diezaiok egun pertsona horri euskaraz, ala ez. Eta ariketa bukatzen duenean, zu jarraitzen duzu hau bizi rolarekin? Segun eta ze kontestutan bai. Eta WhatsApparen bidez bai, euskalduna den jendearekin bai. Bueno, hemen nago Naroarekin eta Naroa, aurten zein da zure rola? Betxu, hain bi urte hau bizi aukeratu nun, baina aurten erabaki dut belarri prest rola erabiltzea. Rol honetan hori erabakitzen dut noiz, norekin eta nola, hori da, nik aukeratzen dut nire hizkuntzarekiko jarrera zein dan. Zein da zure aurteko rola, ze rola aukeratu duzu? Bueno,
Biak, batzutan belarri eta batzutan nahoz. A ber, baina txapa? Gaur hau bizi. hau bizi. Gaur hau bizi. Beharrezkoa da, saiatzea da kontua. Bai, eta nola... Nik ez dut oso ondo hitz egiten, baina, saiatzen naiz. Euskaraz hitz egiten duzu? Aputxu eta buru bat. Euskaraldia ezagutzen duzu? Por desgracia, o por suerte, mi esposa, mis hijos y mis nietos hablan euskera. Yo, que siendo del Puerto Viejo, no he podido aprender. Hay que seguir con el euskera a tope. 13, eta 15 egunetan... Ekitaldi desberdinetara joan ginen. Sartu bideoa. Getxoko argia ereiten euskara sariak, Getxoko udalak ematen dituen, urtero ematen dituen sariak dira, eta helburua da Getxon euskararen ezagutzan, erabileran edo sustapenean, destakatu diren edo pizkat lana egin duten pertsona edo kolektiboak edo taldeak azalarazten, ez? Eta sarituak izan dira Armando Llamosas, Victoria Bengoa eta Josu Larrañaga. Duela urte pare bat erabaki genuen Euskaraldiarekin Euskararen alde egotetik alde egitera eta urrats praktiko eta esanguratsuak ematea Euskaraz bizializateko. Iruditzen zait Getxon eta Euskal Herriko gainontzeko herrietan baita ere oraindik Euskaraz lasai eta normaltasunez bizializateko urrats batzuk eman behar ditugula eta Euskaraldiak aukera ematen digu babes gune bat izateko eta ariketa esan bezala babestuago egiteko. 14. egunean primeran pasatu genuen Xabier Artieda aktorearen txor-txor bakarrizketan. Txor-txor bakarrizketa izan zen Euskaraldiko proiektu bat, Euskaraldia pixkate era, ez dakit, komiko batean aurkezteko. 15. egunean Euskaraldiaren amaiera ekitaldian artista ezberdinen musika zuzenean izan genuen Getxoko kirolportuko itsas geltokian. Birus berri bati buruz egon ginen hizketan. Geroz eta jende gehiago dago kutsatuta. Birus hori euskara da! Bueno, ikusle maiteok, pena bat da, baina Euskaraldia bukatu egin da, eta Andoni ez dakit non arraio sartu den. Hemen nago miren begira. Wow, eskerrik asko, baina ez zenuen zertan ez ere karri behar. Bueno, miren, badakizu. Opari bat da. Bai, baina badakizu zein den egin aldidazun oparirik handiena? Zein? Urte osoan zehar euskeraz hitz egitea, eta zure rola mantentzea. Halaze jarraituko dut, miren, nire rolarekin urte osoan. Eta, bueno, venga, irekizazu paketea? Bai, mesedez. Venga. 1, 2, eta 3. Opai! Wow! Ze polita! Eskerrik asko! Banekien, ni banekien. A ber, ondo jarrita dago, bai? Bagira, hau da, zuk jartzeko, zure lehioan, hausokida jakiteko zurekin, egin dezaketela euskaraz urte osoan, Bai, jarriko dut, eskerrik asko, bai. Opari bikaina? Bai. Oso ondo. Ba, gogoratu. Gehiagorekin eta gehiagotan. Gu Miren Galan eta Andoni Zamorano izan gara. Eskerrik asko gurekin egotagatik eta hurrengo urtera arte! Bertan da!